Kaixo lagunok, gaur gelakoek dantza bat prestatu dugu. Taldea txerriltzailea da. Baina berdin duia da, deken zaitut maite, bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Idatzen izun eta etzen nun erantzun, nik atera nahi nuen, zuk ordea txartu, baina berdin duia da, deken zaitut maite, bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Etzen unireki, etxera itzuli nintzen, La Rosa batekin, baina berdin duia da, nik zaitut maite, bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte.